Horrelako makrofesta bat antolatzerak orduan, legeak dioena zehatz mehatz bete behar da. Autoprotekzio plan bat behar da, 700 pertsonatik gora. Arkitektu bat egin behar du hori, gero seguridade plan bat bai behar da, aseguru responsabilidade zibileko aseguru bat bai behar dugu, eta gero ambulantzi bat. Autoprotekzio plana lokalaren metro eta irteera kopuruaren arabera kalkulatu behar du arkitekto batek. 200 pertsona atea behar dira ateko metroko, eta metroko ebentuan arabera 2 eta 4 pertsonen artean sartu daitezke, baina normalean irteera dira hor markatzen dena aforoa. 200 pertsona metro linealeko. Horrelako festen antolatzaile batzuen arabera baina, Madridaren bezalako kirol instalazioak festak egiteko aproposak ez direla diote. Azkenean basketeko pista hori bihurtzen da eszenario batean eta bar, eta diseinua ez dela aproposak gauza horiek aurre emateko, ez? Aproposak izan, ala ez, segurtasun neurri guztiak bete behar dira. 100 pertsonako seguridade pertsona bat jartzen da gutxi gora bera, baina gu normalean 60-70 pertsonako seguridade pertsona jartzen dugu, hori pixka lasaiago dugu. Eta beharrezkoa bada, jendea sarreran arakatzea ere gomendatzen dute askok, armarik edo beste material arriskutsurik inork lokal barrura ez sartzeko. Azkenean baki behoien segurtasunerako dela, eta guztu sartzen dute, eta, azkenean danen lasaitasunerako da. Aforoa kontrolatzea zaila dela diote antolatzaileek, sarrerak numeratzea ez baita derrigorrezkoa. Inspektoreak normalean etortzen dira, adibidez guri ebentu bat ikusten dugunean, 2-3 aldiz etortzen ezkitu inspektoreak dana ondo dagoela ikusteko, aforoan kontua, ateak ondo daudela irikita, baino argazkiak ez dituzte ateatzen oso zaila da kontrolatzea oso. Euren segurtasun neurri ez gain, ertzaintza eta udaltzaingoa ere ingurua bijilatzen ibiltzen dira zerbait gertatuz gero ahalik eta azkarren ekiteko.